bi gauza erakutsiko dut batez ere. Bata flipa nola duzkan egin da mapek, eta hor pixka emango dut, ez teknologia izan duen, nola komunikatzen garen batekin besteekin. Eta ero bigarren atal importantenean, oinarteko datuen emaitza bat erakutsiko dut. Zenbat tweet, zenbat euskaldun, zenbat zer porcentaje eta horako datuzioak. Azteko, zer da numa. Ez da ginen guztatzen duzuen, hor da Twitterreko euskarazko jardunaren batzailea. Gure burua da Twitterren euskarazko tweet bat alduma dago, hori jaso, eta hortik gero, Igorrek esan du Obamaren tweetekin mehatzaritza data bizkat esportazioa egin, hortik ezaguz ateratzea dela burua, gure burua da euskarazko tweet guztiak jaso, eta hortik ezaguz ateratzea. Zertaz ere garen euskaldunak, eta hori ateratzea, eta hori euskalkera guztiak. Gaur, euskarazkoa erakontatuko dut mapek, beste adar batzuk eduk ditazke, beste komunea euskarazuntzuak, eta euskarazkoa erakontatuko. Ordan, un mapa algoritmoa da, robot bat, martxan dagoena, Twitteria jasotzen, eta Twitteria interpretatzen. Adibidez, hau atzoko pantaiazua, beinaten Twitterreko jarduna da, horrezkeren ikusten duzuen hori, guk beinat jarraitzen dugu, eta beinaten euskarazko tweetak filtratu, eta horren gaineko ondorengo diakotak egiten. Gero izango dugu uste hizkuntza detekzioari buruz, eta horko errore eta asmatze porcentaje egiten. Eta ideia bezala bultatzeko, baita ere pixkatzeak eskutuan duen numa, hau nire irakurketa pertsona da, euskarazko interneten ez da bai da netzat tipiko egon zena izan zen YouTube eta euskalturen artean euskaltu sortu zanean ez da. Euskarazko interneten zer egin hartu. Euskalturak sortu, ala YouTubeen euskarazko edukia sartu. Laburtuz hori izan diskusioa eta, ni naiz diskusio hortan sartuko, ez darako tokien, baina mapek pixkat beste parametro bat, beste variable bat jarri nahi dugu. Demagun, YouTubeen sartzen dugula euskarazko eduki guztia, baina kapaz garela hori ateratzen. Zertan hori kapaz. Hori da bizkat, Twitter. Ez da hori da, tresnaren balian dugu espadia postik ere gira zinteken, ez da gaurko dugu. Tresna, informatikako tokibeteak da, bizkat informatika. Zer da tresna? Tresna gela bat aparte, bat
hizkuntza eta zionek Juan Mari jarraitzen hasi gainean, bere tuitak euskarazkoak edo gaztelaniazkoak edo inglesezkoak diren jakin behar du. Nola, probatu dituen metodotik errezena, konektatzeko eta emaitzarik horren ematen duguna, Google-a. Baina ez du baimentzen era hontako pertagatu bat. Beraz, deskartetik egia zen da, beti, nanaz, irakurri horretik jarri genuen Google martxan, eta egon dut egin ostara bainatik dituzte, zeatik, erailun bat iztan ez da hori nartzen. Orduan, probatu ditugu beste algoritmo batzuk, lau gurekin egin dituen olako proba bizkor batzuk, tweet korpus bat hartu, euskarazko tweetetan zenbat asmatzen zen, beste da zen 6.000 tweet hizkuntza diferentetakoak, eskuz txekeatu, euskara dago ezago, eta gero konprobatu algoritmo horiek zenbat asmatzen zituzten da zenbat ez. Antzeko emaitza daude, baina momentu baten egin ginean deskartekin, azkenean lan gutxikin gaiz. Hor daude referentziak eta gazmate jarren ginen konkretuago horiek eratzen ditugu. Behin tuita jasota, euskarazkoak direla konprobatuta, tuito horietatik ezagutza edo ateratzea kontua. Bi parte dauzko hamen guretzat. Bata lakoitzak ateratzea, ze hitz izan erabilena, ez gara sartzen lematizazio eta horrako kontuetan, burutu egiten dugu, irakurri, eta Eurovisionek puntuak ematen duen izela, dut ere izlakoitzari puntu ematen dio. Normala bat ima da puntua, jaizakin bat ima da programa puntu, tuit horretan loturaren bat bat ima dago, tuit fuerteagoa da, bidez ditik dugu, eta algoritmo simplea aldatu daitekena, eta bestea da, lotura dituzten tuit guztiak jaso, lotura horien iturrira joan, irakurri, eta hortik ezagutza ateratzen. Lotura konpartituenak, importanteenak direla hori eskatzen dugu, eta beraz hori ambizten, modu tematiko batean. Nola jotzen dugu iturrira, lotura horretan dagoen iturrira, bi teknologia daude, OMB da, niretzat oso tresna potentia eta oso gutxi zabatagana, OMB da YouTube eta dairetik badukate, Twitterrean ere manifesto ematen baduzu, loturaren badagoela, lotura tweet horretak klik egin da, eskudiko zutabean batzutan erakizten da eduki gara ezagoa, bideoa, erazki. Hori da, plataforma horiek OMB aplikatuta duetzen. Besteak beste, Twitterrek onartzen dira. Orduan, ematen diozu YouTubeko lotura, eta berak JSON formatuan duetzen dizu horren irakur edukiak modu txukun. Orduan, horrek zehatzela nahi azten du. Eta hori aplikatutakoa daukate gureguneetan, hori erabiltzen da, eta hori hortik ateratzen dugu informazioa eratza. Hori ez daukatenean zer? HTML-a irakurri, eta sariatu argazki izan dura zuen zeinan ateratzen, bideo bat ima dauka bideo ateratzen, titulu ateratzen, baina horrak atzeko. Eta parzelak eta marmila daude, baina bat danerako bali dugunik nik ez dut zautzen. Ez zautzen baina dauzue buka eta hartu dut. Aseatik edukitu helburua kode librea izateko, beti atzera guztien duzu hau, beti txukunduko dugu kodea, jarriko dugu lizentzia ondorrean egiteko lanak, ez du hori egiten, hor daude kode zati guztiak, hortik jaitsi gaitezke eta sartzea dutzen ez da. Hiru parte dauzka, bata API-arekin konexioak gaurko bat basea, bestea da hizkuntza detekzioa, eta bestea da albistetara ateratzeko zatia. Sartzen azeak edo horretan, hiru zati horiek kodeak horrezko. Eta amaitzen. Iezko urrian publikatu genuen map, aurretik zegoen ja eraetza diratzen jarraitzen, baina hizkuntza detekzioa badu ez oso honean egiten zen, eta publikatu genuen urriaren bukaran. Beraz, azarotik honako datua behintzatatu nahuzko gura zen nintzeken. 1.200.000 tweet dauzkago azarotik honan ja datu basean gordeta, 40.000 aurretik genuzkan. Euskarazkoak eguneko amailu dira, 2000-tik gora erabiltzaile jarraitzen ditugu, eta euskaraz aktibo xamar direnak, aktiboa direnak, gero gara dut beste diskusioa da, zertan euskarazko Twitterlari aktiboak eta zarrez, baina euskaraz tuiteatu duenak gintzat eta berreun pasatzen. Hori edanak jarraitzen ditugu, gu jarraitzen ditugu, bakar ematen da, gu jarraitzen ditugu. Eguneko tweet kopurua, aperitik ona, beheko 1000
hilabetera ezin ematen du bat atzera dugu da. Hor ikusten da adibidez, gorak aien bala bizkanaka, gorriz dagoena dira Twitter guztira, eta urdinez daudenak dira euskarazkoa. Piko hartu bat egon zan lehenko ostegunean, Madrilera begira geundenean, eta hor, euskarazko gontziak egon hortan, rekorra izan da. Eta, baina, seguru beste rekorren bat entorriko gala izan. Berak ez dut segituen hasiko da. Datu gehiago ematu, bruto emateko, hau dira euskaraz, grafikoan daudenak dira euskarazko erabiltzaile aktiboa, hilabete horretan euskaraz tuiten bat jota dutena, 1000 ditu dira, azkeneko berakada da, hilabete hori kontatu duarako, eskidota. Hilabete bukatzerako segurazki hori deiko da, bale? 6 hilabetean emendu logiko da, euskarazko tuitelari aktiboen kopurua. Horretzen dugu, uste bukarako, 1000 dira, ondatu guztiak gozaizu en bruto. Gero, aztertu daiteke denetan, tuitelari aktibo izaten dira hori, zemat tweet diatzen dituen bakoitza, eta hori euskak. Euskarazko tweet, ez hau, tweet kopuru totalaren araberako erabiltzaileen banaketa, nire harridurarako nahiko banaketa manuzionema da. 20 tweet baino gutxiago 6 hilabetean egin ditutenak, ehuneko 20 oso gutxi erabiltzen dute Twitter, ehuneko 15 dira 50 tweet, ere arte, beste ehuneko 12 egun arte, berreun arte, bosten eta batzuk bostu ehuneko 20 bat oso aktiboa da. Eta, tweet horien euskarazko porzentajea kontuan hartuta, bere tweeten ehuneko 80 edo gehiago euskaraz erabiltzen duen ehuneko 11 egin du. Euren jardun euskaraz, eta euskara utzean, ze hor gero akatzaren godira guztugula euskara akatzu, eta euskaraz zen da, ehuneko 11 da. Ehuneko 70 gora, beste ehuneko 13, beste datu batzuk. Egun bat da hilabete bat dugu Twitterlariak eragin korrenak utzi duzuen artikulu bat erantzunez, eta agindu nuen gaur datu gehiago momentuela, mazkira beste mundukoak ere. Retweetak kontatzen dituzte zenbaitek Twitterlari hori efektiboa edo eragin korra dela esateko. Nahiko zalantzak jartzen eragin korrasuan duzeko modurik, retweetak kontatuko bagenitu, berriaren aprileko atuak, hilabete arteko bakarrik berriaren tweetak, berrendu dut aldiz, retweetatu dira apirilean, kalako izan da beste erabiltzaile efektiko, retweetatu bat, eta hor da osaren, apirileko bakarrik da. Berez, hori, eragin kortasuna usteko modua da, ez da gira da, retweetak kontatzeko modua gizu bai. Eta fikatu dituzte, ehuneko 15 direla retweetak euskarazko. Hau hemen ja, euskarazko tweetak bakarrik da egin. Loturak. Twitter, sare sozial normala baino edabide sozial da eta esaten ari garen honetan, isu handia daukate loturak. Jendeak loturak bilatzen ditu Twitterren. Ehuneko 95, euskarazko Twitter, ehuneko 95 lotura garen batekin dago. Asko bat. Ez duten adibidez, beste erabateko komentarioa daudela bat. Edabiderik aipatuena, edabideak norbere tweetak egiten ditu, evidentemente, horako horiek ere kalakatzen ditu. Guk hortik, gehien aipatu diren loturak, albiste bihurtzen ditugu, modu automatiko batean, apirileko datuetan, albistean posten daude 8 albiste publikatu dira, apirilean, algoritmo horrek, eta iturriak irakurrita, beste ez da irakurritek ez, iturriak irakurrita
bizko joan naiz, aurrera begira, denborarik ez baneukan, hau guztu bat baneuka, zen aurrera begirako negozio horretako zagintza egitea zaila. Guztu abantza handi bat dukagu umapekin, eta da Twitterrek bere egiten baldintzak aldatzen dituela, eta ulertzen danagatik, ez dago oso garbi, ez du baimentzen bere Twitter gorde eta horren gaineko ez da gizartzen nahi. Hori hau martxan jarri genduenean etzan nola, baina aldatzen ditu, momentuz martxan dago, eta gu horari gara Twitter gordetzen, korpus hori osatzen horari gara. Baina egia da honek gainean beste doza gauza egiterako orduan, horrekin mintaturako dugu, pero hori bizkontuan. Beste gure asmoa da, Euskaldunon Twitteretatik jakintza ateratzen dugun bezala modu automatiko batean, aplikatu daiteke teknologia beste edozein dugunetan, aplikatu daiteke hizkuntzaren komunitateetan, Katalunan, diktora katalana detektatzea Twitteretan asko zailagoa da, asko gutxiagoa dago eta gaztelanen asko azken dago. Gaineko aterata dago, atera genezake beste hizkuntzan batzutan, horretara kontekstutzeko barrena, baina ez hizkuntza komunitateetan bakarrik. Atera daiteke Maxaleen komunitatea agarratzen badin dugu nola edoala komunitate hori zertaz ari edo jakiteko moduan modu automatiko batean. Edo Euskaldunak asko garenean gehiagoko komunitatea pixkak gehiago zehaztea komunitatean, igual emakumezkoak zertaz ari zareten atera genezake. Badin emakumezkoak entzatzeko modu automatiko bat ateratzen dugu. Edo universitarioa zertaz ari diren, edo homosexualak zertaz egiten duten Twitterren, edo beste edo zein ezaugarri konpartzen duten komunidade bat modu automatiko batean zertaz ari Twitterren. Igual, komunidade gorkorren gauza igualetaz, baina igual badauzkatzen joan edo diferentzia iskioatzen interesgarri egin aztazko. Hortik dikoako dezintazen ikuspegi mapen hori da, tresna soziologiko eta neurketak egiteko ere balio du. Hemen bale neurketak eta egiten dira eta baletik pasatzen da ari gentzun eta agar euskaz arian eta ari. Hemen Twitterren jardun osoa jaso daiteke eta euskaz arian edo ez manjaki. Laginik dako esan dezagun dineko egunean jaten dezakegu euskaz arian ez manari. Uztak hortik ondori hori gatera egiteke, dugu soziolinguistikak klastareko maga dago, hori da, tripako publikatuta daude, eta estatistika batzuk erakusten dizkutzen, azkar panez, grafiko gehiago erakusten zazkamen ez. Eskerrik asko, Berberari. Baina, ez. Oso atera azaketea igual inoso da, nik ermita zeraketea zer, baina aipatu duzu, zuek topatu duzu hizkuntzarena, lokalizazioaren ere badago, artean, ez da? Biak gustatu behar dira, nilakin aldut momentu batean, Bilboko Twitteraren artean zenbat egiten du euskaraz eta zenbatek galderaz. Jakin aldut komunitatean, diren gurunean, zeintzu diren euskaldunak. Posizioarekin pasatzen dena da erabiltzaileak posizioan daudela. Eta horren arabera Twitterak ere posizionatzen direla. Askotan ez dira geoposizionatuak. Bai,
ja egongo da, interfazetik eta automatikoki jakingo da, okiko du bilaketan eta Twitterren bertan, Twitterrek ere jakin du nortzuk garen Euskaldunak. Horretatik, egon da, ekonomik edo interesik behin aldetik zuekiko... Twitterren egin harremanak ez dira, apia pasain dudako bimenta eta gehiago eskatzeko. Erakutsi behar duzula ze aplikazio daukazu, eta horren arako eta imena ematen duzuelako apia handiago batera ditzeko. Ez dakit Twitter euskalduntzea eskatzen denean hori dena eskatzen da, edo interfazea euskaratzea bakarrik eskatzen da. Ozoa interfazea euskaratzea, Twitter euskaratzea igual gehiago zikoan egin eta beste kontua da Twitter hizkuntza detektatzea. Bago zutatu bat. Splitwit euskaratu genuenean, egin genuen euskal zaletasun horretatik eta behar genuelako interfazea euskara zeuki. Euskaratu zan bosten artean berea da, oso denbora gutxian, baina bera egin zuten datua da, izugarri erabilia zala euskarazko interfazea eta euskarazko eu.splitwit. Badode datu batzu, zeinan gu interfazea euskara daukagunean, ja detektatu daiteke ere erabiltzaile bat. Twitterren kasuan horrek ere ja emago dugu beste... Erabiltzailea harrapatzeko, erabiltzaile horren jarduna, beste kontua, gu hemen horrela elean ditzak. Doan, mantu datuak. Euskerazko tuit kopurua oso bajo. Kale kopurua, azken finean, tuiteatzen dugu hizkuntza. Euskaraz pixka, gaztelaren ez beste pixka, eta inglez pixka, eta frantzez pixka, eta gure robotak harrapatzaztuen hizkuntza baten, beste pixka. Hori, Twitterrek, egunen batean ingo, Google hizkuntza dekezioa egunen batean ingo, zutezela benetan euskarazko bilaketak egiteko. Baina hori ondarraka batek ezin da gure problema, txikian dela. Eta guen irena gure duztela beste hogetan masei hizkuntza, osparitzen da. Ingo duztela doan. Bentaja hori dauka, Twitterren entzat ematen du api bat, bere edukiarekin lan egiteko. Galdera bat egin zuten arrokotan zait, ez duzu hori Facebook egiten. Facebook horako dutxia dira hor, ez Facebook ez duela problemate. Eta bestatetik, ez da horrekoan eduki interesgarriak, ez da dutratea ez portuan. Azterketa segi hori. Bueno, labur, Julio, gorka laburen, oso laburra izan bat da. Bali bada, horren zaudeten liko horretan, zen ezakizuen nola jango zen, pentsatu duzuen, bihurtzea zerbitzu komunitate bat bezala, hau da, espero beharrean jendeak idazten duen horretatik datuak ateratzea, hori jarraitu ezakizuen, eta bezala hizkuntza, proposatu jendeari sintaxis konkretu batzuetan idaztea hori ere erabertzi batean interpretatzeko adibidez salmentak, antiberrak, kotxe elkartukea, badaude proiektuak adibidez mikroformatuan inguruan eta beste bat mikrosintax ditzen dara, horrelako zerbait promozionatzea moan bidez adibidez? Aztertu du baina, geuk hori proposatzea baino gehiago baten batek hori proposatu eta indarra hartzen baina dugu hori kontuen hartzea. Ezagutza hori interpretatzeko. Mikroformaturen mikroformatu batzu hori dira indarra hartzen. Gainentzen badira, estandar bezala badira, Twittererako jardunerako ondo legoke eta egin daiteke. Umaten horren araberako beste pantailazen baterako zutan bizteak erakusten ziren bezala, dutruzetik karreta, iragarkiak beste ez dakiztara erakusten. Baina gure ustez, gure umaten punturik indarzuena da, guk ez digula erabiltzaileari ez berberezirik eskatzen. Bera, Twitteroa da. Eta Twittererako idazten du. Eta ez dauka aparteko zerbait instalatu beharrik umapen idazteko, hori da pixka diferentzia. Zuk normal egiten duzu zure bizitza eta normalean